Hezkuntza, jendartearen funtsezko tresna da. Zein da bete behar duen papera? Hezkuntzak bete behar duen papera iburuz jo. Kuriosua da ez dela, zein galdetzen diogun horren arabera nola aldatuko litzateken erantzuna. Esatzen dut, bueno, prinsipioz, ba, segurazki nazio estatuek, ba, ez, bere estatukuo edo bizirauteko edo iraunkortzeko edo sortu duten tresna dela errandaiteke. Horai, hortik eta, bueno, kritika zorrotzagoko batzuk erranen dute, kontrol tresna badela, ez, egitura, kontrolerako egitura badela, ba, ilitxek edo, bueno, euskal ozen batek, ez. Baina, bueno, horretaz gain hezkuntza, bueno, badira ez, bertze tradizio bat, uste duena hezkuntza ba, eraldaketarako eta tresna garrantzitsua dela, kulturaren transmisiorako, hizkuntzaren erako eta bar, eta pesatze dugu hortan kokatuko, ez, kokatuko ginatekela, eta beraz hoi ez, ba, pentsamendu kritikoa sustatzeko, kulturaren transmisiorako, eta zentzu horretan garrantzitsua, tresna garrantzitsua da ez, hezkuntza. Nik uste dut gu baino eki behar ba, soziologoek errango luketela, ez? Hezkuntza zertara, ze helburu duen hezkuntzak, ez? Azken finean gaur egungo gazteak biharko gizartera edo jendartera prestatzeko rola izan beharko luke hezkuntzak, eta ero zuk arraiten zenuena, ez? Nola ze tresna erabiltzen den edo ze asmo direne inguruan, ba ondorio ezberdina izan daiteke, ez? Eta nik uste dut horre hezkuntzan importantena behar hezkuntza komunitatea dela, bai irakasleak, bai ikasleak, burasoak, oso importanteak, eta gero inguruan dagoen administrazioa, edo nola antolatzen den hezkuntza hori, ba, horrek ba, bere importantzia da du, bai ahalei begira, bai programei begira, eta uste dut ba, guzi horrek jokatzen duela azkenen dugun hezkuntzan eta nahi dugun hezkuntzan. Bai, gainera igual begiratzen diogu bati bat ez dela hezkuntza formalari, ez, baina hezkuntza solasten garenean, ez, formala eta informala, eta bueno, hor, beraz, hezkuntza segurazki herri oso baten ardura da, ez, komunitate horretatik abiatuta biztan da. Dai. Euskal hezkuntza sistemaz ari garenean, zertaz ari gara? Nik uste dut euskal sistemak aipatu beharko genituzkela, ez? Euskal hezkuntza sistemak maleruzki gaur egun gure herria hiru lurralde administratibotan zatitua baitago. Eta uste dute horren gibelean hori dela, ez? Azken finean hiru egituratze horiek egiten dutena da, ba, azken finean kasik bizkarre maiten dugula elgarri, eta ohartu behar dugula ez ezagutza handia dugula gaur egun sistemak batak eta besteak nola funtzionatzen duen, ez? Nola finantzatzen den, ze kurrikuluma duen, gaur egun ohartu behar gara adibidez lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza ez direla adin berean hasten ipar eta hego Euskal Herrian, eta uste dut hori gaur hezkuntza sistema ezberdinak bizi ditugula eta geroz eta urrunago badirudi geroz eta urrunago dela batzu bestenganik. Urrunago eta ados zuk aipatzen duzunarekin pluralean jokatu beharreko hitz balitzateke, ez? Hezkuntza sistemak azken finean gaur-gaurkoz behintzat bi hezkuntza sistema, bai, bat Espainiar estatukoa, bertzea Frantziar estatukoa, hiru administraziotan edo banatuta, beren kompetentziekin, bueno, hegoaldearen kasuan bai behintzat, eta zuk aipatzen duzuna, organigramak, antolaketa, finantziazioa, egiturak eta kontratazioak, bueno, erabat desberdina dituztenak batean eta bertzean, beraz, euskal hezkuntza sistema, hola, singularrean jokatuta ba, gaur-gaurkoz desideratun bat edo, ez? Ez? Lorgarria dena biztan da, eta segurazki, bueno, hezkuntza komunitate horretan ba, jende askoren desira bat dena, ez? Gaur-gaurkoz. Proiektuaren izenburuarekin lotuta, Euskal Hezkuntza Sistema, etorkizuna elkarrekin lantzen. Zer nahi dugu esan? Hai, etorkizun elkarrekin lantzea ez dela, ba, segurazki gure gogoeta edo gure osnarketa begirada luzeko proposamen badela, eta bueno, kutsu edo estrategikoa dela edo ez. Eta elkarrekin egitea ez litzateke eragileak, bueno, bai, gisa guztietako eragileak, komunidade hori, herritar xumeak, soilak ez, hezkuntzaz kezkatuta dauden horiek, biztan da, alderdi politikoak eta bar, denek elkarrekin
eraikitzia, ez? Nolakoa beharko luken izan hezkuntza sistema hori. Beraz, nolabait auzolan estrategiko bat edo litzateke olako zerbait ez auzolan bat edo irudikatzen duen behintzat. Ez, hor, bakotxak bere ekarpena eginez eta bide hori pixkanak elkarrekin ibiliz edo ez amestu dezakegun zerbait litzateke, ez? Uste zur? Bai, nik uste zuk erran duzu mazala, urratxez urratxe egin behar den gauza bat da. Sobera urrun ikusi gabere uste dute bere alakoan urratxe txipiak eman daitezkela, eta batez ere elgarrekin gogoetatu, batzu eta besten ikuspuntuak begiratuz, errespetatuz, eta bateruntzerako lan hori egitea, ez? Uste dut biziki bide luzea dugula, eta ba, naiz eta egin diren urratxak ba, badela hori egiteko. Bai. Bai, zubi hori nola baitez, eraikitzen hasi beharko dugu. Bai. Hogeita bat garren mendeko Euskal Herriak, nolako hezkuntza sistema behar du? Nik uste dut hori dela gure galderaren muina, ez? Eta hortan ari garela gogoetatzen, ze nolako hezkuntza sistema behar dugun, nahi dugun, posible den lortzea, horrek arlo guziak ungitzen ditu, ez? Nikola Bapaten arrango nuke hezkuntza sistema euskaldun bat behar dugula martxan eman. Eta ez dakit badakizun, baina gaur egun estatistikoki begiratzen baldin badugu Baionar batek, Donostiar batek eta Iruñar batek ze hizkuntza duten aman komunean, ba hartuko gara ez dela ez gaztelera, ez frantsesa, ez da euskara ere, baizik eta inglesa dela, ez? Hortan gaur egun hezkuntza sistemak, hezkuntza sistemak badu hortan ardura, eramaten gaitu ba, erabat kanpotar den hizkuntza edo hizkuntza dominatzaile ingles horren ezagutzera, ez? Hortan guk anitzetan erraiten dugu Ipar Euskal Herrian erraiten da, bai, behar dira ikasleak bultzatu espainola ikastera Ipar Euskal Herrian. Eta hegoaldean esaten da, bai, behar dira ikasleak bultzatu frantsesa ikastera. Nik uste dut, jadanik bai batean eta bai bestean euskara ikastera bultzatuko bagenitu eta energiak hortan xagutuko bagenitu, hau da, denak euskaldun bilakatzea, ba hortan lortuko genukela ba, benetako zubi hori egitea, ez? Garaian egiten zena, mendeetan aintzina egiten zena eta galtzen ari garena. Beraz, ze euskal hezkuntza, edo ze hezkuntza sistema, nik uste dut lehenik euskalduna behar duela izan, eta gero ba, segituko ditugu beste ustut hori dugula landu behar, ez? Parte hartzailea, deneri idekia, ba, ustut da dira hainbat adjektibo ere gehitzen aldirenak, baina hori dugula momentu honetan ba, gogoeta gaia. Bai, niri ere lehenbiziko hitza datorki dana, ez galdera horri erantzunez, euskalduna da. Eta euskalduna, ba, hori, hor, hizkuntza eta kultura uztartuta, bai, igual nahi bada, ba, ezakit Bigoskitik hasita, Baktina, Zurmendik, ez? Kulturaren zentzu sakon horretan kontzientziarenean, begiradarenean, ez? Komunitatea, taldetasunarenean, gutasun horri buruz, ez? Hitz egiten duen kulturaren, bueno, idei horretan, ez? Horan ni lehenbiziko euskalduna jarriko nuke, eta hortik aintzinez komunidade horrek, bueno, ba, horren ardura izanen da, ez, bertze kualitate hori zeintzuk izan beharko luketen, ez? Hezkuntza, euskal hezkuntza sistema horren bertze kualitate hori zeintzuk izanen lehateken, ba, komunidade horrek eraiki beharko luke modu kolaboratiboan, eta hori biztan da, ba, bueno, ba, segurazki parte hartzea, kohesioa, demokrazia, olako hitz batzuk agertuko dira ekitatea, segurazki ere bai, baina nortik abiatuta. Euskal komunidade horren taldetasunetik edo lan kolaboratibo horretatik edo eraikuntza horretatik. Zein zen ere ohartzen naiz, Euskal Herritik kanpo normaltzat joko luketela, ez? Ba, euskaldunak azken finean ba, elkarrekin pentsatu dezagun gure etorkizuna, ez? Azkenean gu garela euskaldunak ba nolabaiteko konplexua dugunak eta gure arteko harreman hori ba naturala beharko litzateken hori ba urrun ikusten dugunak, ez? Eta ba uste dut badela garaia eta hori dela gomidatzen dituzte gogoeta hori egitera eta uste dut gogoeta hori egin behar dugula dena arte. Ados naiz konplexuaren hitz horrekin ere bai, eh? Badirudez gure hizkuntza eta komunitate gutxiagotu horretatik ez gero batzutan ez, asertibidade hori zenba kostatzen zaigun ez, eta erratea ez, aizugu ere hemen gaude ez, eta 21. mendeko mundu horretan ez, euskaldun gizara gure komunitate gure ez, begira da honetatik badugu eskubidea guk ere sortzeko ez, proposamen bat gure herriaren dako proposamen bat.
Abian jartzen den ibilbide honetan, Euskal Hezkuntza Sistemak behar duen estrategia partekatu baterako oinarriak finkatzea, oinarrizko akordioen definizio partekatua lortzea planteatzen dira helburu nagusi gisa. Nola irudikatzen ditugu? Nik uste dut, lehenik eta behin, estrategiaz eta ez guztiontaz hitz egiten dugunean, lehenik eta behin, lehenbiziko lana dugula ohartzia, behar horretaz behartzia, ez, begirada kritiko hori, bueno, ezartzen laguntzia edo lortzen laguntzia. Kontzientzia hartzea. Hori da, kontzientzia hartze hori, ez dela. Eta kontzientzia hartze horretarako, ba, baldintza objektiboak edo lortu beharko dira, ez, intersubjektibitate berriak sortzeko azkenean, ez, zu nirekin, nizurekin, elkarrekin zerbait egiten aldugula, ez, horretaz ohartarazteko kontzientzia hori beharra, eta gero, ez, ba, lortzea hor zubitxoak, sareak ere ikitzen, joatea pixkanaka, pixkanaka. Egia da, aldika, ba gaudela, ez, konfort, ez, ere muietan bakoitza bertan goxo gurean, eta ez diogula ondokoari gehiegi begiratzen, eta nik neko garbi dut ibilbide luzi honetan, ze, bueno, egia da, ba, igual gauza batzuk behalako batean lortu zitezken, ez da, hola, masa kritiko handi bat eta herri honetan lortuz gero, ez, kontzientzia hori hartu duena, eta ez, begirada kritiko horren arabera, ba, hasiko zena hezkuntza sistema, ez, euskal hezkuntza sistema baten alde lanean. Baina badugula, desberdinen artean, ez, bidearen puska luze bat elkarrekin egiteko modua. Izan daiteke, ez, momenturen batean, baina badago bide hauniz jorratzea elkarrekin. Eta iduritzen zait, hoi lortu behar dugula, ze pentsatu gabe zubiaren bertzaldean ez dakize panazea edo zer dagoela, ez, pentsatu gabe horretan gehiago prozesu horrek berak, ez, nola berastuko gaituen elkar ezagutza horrek, eta bai, garrantzitsuanik horrela irudikatzen dut, ez, bide luze bat, ez, hor bukaeran egon daiteke, ez, amestutako edo euskal hezkuntza sistema bat, baina bidea bera ere zein aberatsa gerta dakiguken. Eta hori garrantzitsua iduritzen zaitez, abiatzen hastea, ibiltzen hastea. Bai, ustute, hori dela, ez, behin ibiltzen hastea, eta hor hartuko gara, zein diren zailtasunak, zein diren errestasunak ere bai, nola aintzinatu gaitezken. Egia da, esperientziak izan direla, eta badirela gaur egun, adibidez, ikastolen munduan badu, jadanik lehen urra batzu eman dira, baina azken finean batetik eta bestetik ari zaizkigu atentzioa deitzen batzu Parisera begira eta besteak Madrilera begira, ez, beraz hori da, ibilbidea egiten hastea, epe luzekoa izango dena, ez dugu bat batean dena ez dugu konponduko, nolazbait lehen aipatzen genituen distantzia horiek murriztuz joan behar dugu, partekatua izan behar du, denen arteko adostasunez egin behar den urratsak dira, beraz, emeki ingo diren urratsak, eta oinarrizko akordioekin, erran nahi baita, oinarri bat ukan dezagun, eta poliki-poliki goitiari buruz joan gaitezen, eta gauzak egin ditzagun, jendearen plazerrez, eta beharra sendituz, kontzientzia hartuz, eta hori, etorkizun hobeago bat ipentsatzen. Bai, txirikor datuz ez, momentuz ez, itxuengabe ez dakizein, isa edo de edo egun hor ez baten esperuan egon gabe, ibiltzen hasi eta joan txirikordatuz gure realitatea, gure ezagutza, gure esperientziak, ez? Bai, eske aberatsa behar du izan bai ala bai. Zen marko gune behar dugu ereiki, ere ibilbideak behar duen auspo luzeko sostengoa eta ilusioa sortzeko eta mantentzeko. Uste dut, markoa orain Eusko Ikaskuntzak eskaintzen diguna urrats bat dela, eta uste dut behar dugula baliatu. Eta hainbat jende elgarra ezagutzen ez genuenak elgarra ezagutzen ari gara, eta ibilbide ezberdineko jendeak, eta uste dut deneri idekia den desmartxa bat dela, eta behar dugula poliki-poliki aintzinera joan, helburu argi izan ez, Euskal Hezkuntza Sistema bati buruz urratsak emaitea, eta denen honetan izango da, beraz uste dut, parioa botata dagoela, eta desafioa botata dagoela, eta atxiki behar dugula, eta aintzin egin pario horrekin. Bai, igual ez gaitasun bat izan baldin bada herri honetan, edo ez marko hori sortzeko, edo bueno, saiakerak egon baldin dira ere, eta hori aitortu beharra dago biztan da. Baina gaur egun ikusten da distantzia handia badela batzuen eta bertzen artean,
Eta ez foro hoy, marko hoy, bagian ez eusko ikaskuntza izan behar zuen, ez? Zakit, nork izan dezaken herri honetan gaitasuna ba, horretarako, ez? Hain ba, begira da nitz mai berdinen bueltan jartzeko eta pixkanaka ez subjetu hori eraikitzen joateko ba, bai, ba, segurazki ez eusko ikaskuntzaren guardasol horrenpean egin daitekeen ariketa bada edo ez saiakera bada behintzat, bai. Ongi aterako da. Ongi aterako da, bai hori.